hezitzailea, jolasa, parte hartzea, euskera, oraina eta etorkizuna moduan definitzen da. Parte hartzea sustatzeko zerbitzu bat da. Hau da, ez da ohikoa aisialdiko zerbitzu bat. Ikusten ez dan lan asko dakagu. Daude helburu batzu, badiala eskidetza, euskeraren erabilera sustatzea bertako nerabiengan. Jende igual pentsatzen duena eskulanak egitera datozela, baina ere balioak ere landu egiten dira hemen asko. Hau da, ez bestearekiko respetu bat, lanak ez gerala berdinak, eta hori ondo dagoela. Gauza asko nahi ditugu transmititu ez, baina batez benik uste dut gu oinarritzen garela errespetuan, aniztasunan onarpenean eta harreman osasuntsuetan. Gu prestatzen ditugu gauza batzuk eta gero ikusten dugu guk planteatzen ditugun helburuak lortu egiten direla eta orduan ikusten dugunean umiak guk planteatutako ekintzekin eta ondo pasatzen dutela hori guretzako da la bomba. Meritua da zuen. Hori da, kriston meritua.